Amamak urrea baino gehiago balio dau. Munduak baino gehiago. Atletikek baino gehiago. Baina esku utzik banoa, herentzia galdu. Eta ondoren txikitu egingo nau. Lorak erosi. Landare txiki bat, sorta handia, arrosak, horiak. Liburu bat. Eta ze poltsa, danak dira hain zoragarriak. Eta nola ez, amamaren bizioa. Erosi euskaraz. Erosi Gernika Lumon. Asko balio du.